Bueno, 2019ko urtarrile emango do, bukatzeako, urtarrilen bukaera edo emango dio. Bueno, edozein obra egiten danen, tokatzen dana. Egia da, bertakok, hotxak, trafikok, kalekistek sortzen ditun trafikoen bazok, obra guztik dauken molestioi jasanin behar bai. Baina, hobetu nahi baldin bada, hobetu edo gune hobek nahi baldin baditu, ezinbestekoa da. Bai, hor, Ibañezko sarrera hori urrian zehar berriro irikitzeko lanean ari gara, horri lehentasuna emanez, eta horrek behintzat trafikoa herrian zehar San Inazio kaletik eta ekidingo du, eta zuzenean sartu ahal izango dira kale nagusia dijotzenak. Lehentasuna oinezkoa ematea, bi hitzetan esan da, hor bigune genitun, oinezko bigune genitun, batetik Barrendain plazatik edo estazioko plazatik hasi eta honea bitarte, eta gero kale nagusian zehar, Matadereko Gipuzkoa plazako zubi arte. Eta hemen zehon eten hoi, erauskingo etena, kotxek zebiltzen atzea eta aurrea, eta lehentasun eman nahi izan zaio oinezkoarentzat gune bat sortu, plazatxo bat, aurrez parte hartze prozesu bat ere eginda, eta alik eta txukunena egiten saiatu gea, orain arte, eta espero dugu jendearentzat onura hori bilatzea, lasaitasun hori bilatzea. Esan deten bezala, leno ere oineztatuta dauden guneen jarraipena izango da, kontinuo bat emango dio, eta horrek esan nahi don guztiarekin, bertatik karga eta zamalanetako dauden kotxeak pasatu ahal izango dira, eta garajeetara digoaztenak, eta bestela gunea geldituko da, libre, oinezkoentzat, plaza bat egingo da, plaza hortan gaur egun dagoen berdea, baino antzeko edo geixego izango da, zerbait geixego, eta estenatoki tipo bat jarriko da, estalpe batekin, eta pentsatzen dut bertan ekintzak egiteko behasainen beste gune berri bat sortuko dala, eta jendearen erabilerarako.